Traten dut, Euskal Herriko mendiko zaldia dazkazuela, ez da? Hoi da, bai, zan, bai. Zea, hau ze arraza esango du, da? Bertako mendiko zaldi eta haundi horiek, ez da? Ba, pixkat, bueno, denetati dago, bueno, gu saiatzen ja oso haundik ez izaten, ba, bueno, Aralarren ibiltzen gehalako mendin, eta orduan, ba, bueno, maldata eta aldapata sartzen dienen, ba, bueno, bere arriskue dauke goiti bera etortzeko, orduan, ba, bueno, saiatzen ja ez oso handia, baina bai, bueno, nahiko desentiak dia zan. Osea, jarra, ipurdik eta hankak nola azkain leitxuak eta horiek, ez da? Hoi da, zan, bai. Vale, ez dia, marroi argi horiek, oilunagoak ebai daude, ez da? Bai, bueno, beltzan bate badaukeu, vale. Besten bat, ola, bueno, alazana, edo la rubia hile horiko besten bate bai. Kanela horrekin, ez da? Bai, kanela, baino argigoare bai. Argiagore bai, vale. Eta, bueno, ba, pixkat, gehienak marroi, bueno, bai, kanela koloreko dia, baino... Eta, arrazau, beti onda zuen baserrin, edo... Bai, bueno, ni amezketa... Bai, hoi da. Bale, urpixo pasako jo, bai. Ni amezketa etorri nintzenen, bai, senarran aitek, bueno, beti danik euki ditu, senarrake bai, beti gustatu zaizkio, eta, boixen, hortiken... Junge gehitzen, gehitzen jungea. Hoi da, guen ezin gelditu. Ze ona, eta ala izan dadila. Eta orduan, beti euki, orduan nungoa zea, zu amezketa nungoa zea zu? Ni andoengo naiz, berez. Andoengo zea, eta amezketa juntzinan orduan. Hoi da, zan. Gizonan, netxea. Hoi da, baserria zean, bai, area junitzen da, onja hantzen. Eta, guain zu, orduan zu baserreti bizi zea? Bai, guain bai. Muxolaragikin, eta, bueno, saiatzen nahi. Eta esan dezuna, nik topatu ditu lehenengo bezero batzuk, zuri topatu nahi baduen, nundik noa, nun topatuko zaitugu? Bueno, printzipioz sare sozialetan jarri dugu, bueno, Aralarreko da gure ustialekoen izena, eta, bueno, Aralarreko ditu izena, bertan daudelako, ez da? Han ibiltzen dialako menditan, ez da? Hoi da, zan. Aralarreko menditan, ez da? Bai, Aralarreko menditan, eta gure baserri ere, ba, bueno, Aralarren daulako zean hortzen, nahiz amezketan egon, baina, bueno, Aralarreko parte hortan. Eta orduan ze, zuen zaldik, eta biorrak eta nola zen gaztetxuak nola zian? Muxalak. Eta muxalak, danak bertan mendin libre bizidia? Bai. Udaran, bueno, gu udaberrin, muxualak eta etxe ingurun jaiotzen die baserrin. Bai. Eta gero ja, bueno, maiatzen baten irikitzen da berez, Enerio Aralarreko larrealdie. Bale, oza, une oro ezin dute egon, orduan deskantzo pizkat eman bertzaio mendila, ez da? Oida, bai. Eta orduan, bueno, normalen maiatzen batetiken aurre, bueno, 15 tarten, edo gehi, edo, bueno, segun, muxualak noiz jaiotzen dien, eta, bueno, bale, eta orduan seguten dia, behorrak, behaien muxalekin, eta danak gora, ez da? Oida, behorrak, zaldie, muxalak, gaztek, kintzenok, denakin juten gaia mendia zen. Vale. Eta ze pasatzen dute, ia urte guztiagoian orduan? Bueno, ez, muxalak... Noiz gaintzen dira, dibes guain elurrak eta ondiala eta, bai mendin daude, o...? Bai, bueno, mendin, baino ez Aralarren. Amezketan daukegu beste herri mendi bat. Vale. Eta orduan, udazkenen urri... Bai, erdi alden edo, pasatzen ditegu ja amezketako mendia. Vale. Denak ez, area normalen ja behorrak bakarri pasatzen ditegu, zatik, bueno, zaldi ere bai uztailen edo ja ekartzen dugu bera. Vale. Eta muxalak bai banatzen ditegu, bortxe iraila edo segun. Orduan ja zaldik bai, bere lanak indadazkanian, bera geizten da. Eta ja, baserriko zelaietan da gelditzen da orduan, ez da? Hoi da zan, bai. Zatik, ez dugu nahi, igual, muxalak oso berandu jaiotzia, gero mendin, eta, bueno, negu parten, eta ez egu gustatzen jaiotzia, orduan, eta gero danak gutxuera batea etortzeko, ez da? Bai, gero martxo, maiatza, inguru hortan, mendia juteko ja pixkat sendotuta eoteko, eta mendin jaio partez, baserri ondon...